Aitor Aritzeta, Aitor, kaixo. Kaixo, Manu. Norbaitek egin ote du, zuk lehenko astean jarri zen egun etxeko lana, gorputz eskanerra, norbaitek egin ote du. Batek bai, seguro. Bai, zuk? Nik eta bene lagun batek ere intzun, entzuzitela, eta esan zen, ingo a ber, eta esango dizut, eta bai, intzun, bai. Vale, berat, bintzat lagun batek egin du, zure lagun batek egin du, gorputz eskanerra, bai. Gaur, Aitor, psikosiari buruz hitz egingo du, horrela esan da, bizkate, apuru eta guzti ematen du. Hitzarrak apuru ematen du, nire nabiziko kolpean, esan zen ideanean psikosia hitz egin behar genuela, ez dakit askotan ikusi dudalako Hitchcocken pelikula edo zer. Zergatik izango den, dutxako estena oso presente daukat, horregatik izango da. Bueno, gaur psikosiari buruz. Nabiziko kolpean hitzak ematen du errespeto pixka bat, Bai, normala, azkenean gainera oso... da buruna aste oso larri bat, eta estigmatizatuta bezala, edo aurreritzi asko ditugu, eta, Hitchcocken pelikula ez duk adierazten duzun bezala, ez du lagundu, normalizatzen, pertsonak kaletik egiten duzen psikosiari buruz, geratzen dira, oso larrituta, izan behar da hori, beste munduko gauza bat, ez? Norbaitek iko nau, ez? Norbaitek iko nau, eta, dakigu, ikerketa diote, populazioaren enoko bata, edo, bere bizitzan zehar izango duela, kuadro psikotiko bat, baina, kuadro atenuatu batzuk, eta gero, esan mango ditu gazapen batzuk, denok izan ditzake gorlako sintoma batzu, psikosiarekin lotu daitezkeenak, baina, mango ditugu detaiak. Vale, hasi gaitezen hasieratik, ze honen hori izaten da definiziotik, zer da psikosia, Aitor? Hori, leheno aipatzen nuna, ez da, buruko nahazte bat, eta, buruko nahazte bat, gainera, eragina daukana gure nortasunean, ez? Eta psikosia hitz egiten dugunean, beti kontzientzia hartu behar dugu errealitatea, inguratzen gaituen errealitatea, modu egokian, zuzenean, aztertzeko, interpretatzeko gaitasuna nolabait, galtze egiten duguna, ez? Galdu egiten dugu hori. Eta etortzen da gure hautemate alterazioekin, hasi gaitezke entzuten gauzak ez daudenak, edo ikusten gauzak, edo sentitzen gauzak ez daudenak, ez? Adibidez, oso tipikoak izaten dira psikosi kuadroetan, ahotsak entzutea, ez? Edo nitaz ezki hitz egiten duten ahotsak, edo inork ez duen ikusten animali bat ikusten dut, edo sentitzen dut telebistatik igual mezuak eta ari direla niri helarazten, ez? Nolabait sentitu dezakezu hori, ez? Zure kontrari direla ere konfabulatzen, edo, horiek izaten dira psikosi baten agertzen diren erantzun tipikoak, ez? Pentsamendu paranoiko batzuk, en plan, pentsatzea besteak mina eman nahi dizutela, edota hori, ez? Ahotsak entzutea, ez? Normalean zutaz, gaizki esaka ari direnak. Hori izan daiteke definizio oinarrizko bat, bai. Eta zer dago atzean? Zergatik gertatzen zaigu hori? Zergatik pentsatzen dugu jendea gure kontrari dela, gaizki esakari direla, zergatik sortzen ezkigu pensamendu paranoiko horiek? Ez dago kausa bakarra, ez? Literaturan identifikatu dira, pentsa, 60 kausa desberdinak, ezin ditugu esan, hau da eta kitxo, ez? Baina, bai identifikatu dira, adibidez, ikuspegi genetiko batetik gure familian aurretik egon bada, ez? Nolabaiteko kuadro psikotiko bat, hor badago transmisio genetiko bat, probabilitatea handitu dezakena, ez? Eta normalean kasu horretan izaten dira, arazo neurologikoak, ez? Neurotransmisoreetan, ez? Funtzionamendua, ez dabil oso ondo, eta dopamina asko gertatzen da, eta hor aktibatu daiteke psikosia. Baita ere, Manu, jendeak ez daki igual, baina droga konsumoak eta aktibatu dezakete kuadro psikotikoak, ze alteratu egiten gaitu buruko glutamatoa edo serotonina, eta hor ere aktibatu dezaketa gero ere, garatzen dira ere burmuineko minbizi batzuk, burmuinaren leku batean, lobulo temporalen ere, kuadro psikotikoak ere aktibatu dezaketenak, eta egia da ere, azkeneko urteetan egiten ari dela ikerketa asko, ikusten da nola estres egoera oso indartsuak eta denboran mantentzen baldin badira, sintoma batzuk, ez, ekarri ditzazkela, sintoma psikotiko atenuatuak esaten da, ez du aktibatzen kuadro psikotiko bat, baina bai, derrepente hasi zaitezke, pentsatzen, beste egin egizutela, edo entzuten ahotsak, edo, horrek ere batzutan aktibatu dezake kuadro psikotiko bat, bai.
kuadro psikotikoak ari gara ipatzen etengabe, gertatu horretik detekta daitezke? Ba, begira, psikosia, broteak izan duten pertsonekin hitz egiten duzunean, ba, hauek atzera begiratzen dutenan esaten dute, ba, lehen sintomak izaten direla, ba esaten, nik konturatzen naiz, ba, garai hartan, kuadro izan aurretik, edo brote izan aurretik, informazioa filtratzea kosta egiten zitzaiten, edo soinuak molestatu zitzaiten pila, eta argiak, edo, eta batean sentitzen zuten, burua saturatuta bezala, ezin zuten mantendu ez, pentsatzen ari zirena, edo besteak esaten zietena ez duten oso ondo ulertzen, edo pixkanaka esaten zuten ari zirela, errealitatea eta fikzioa, zertzan, ezin zutela oso ondo desberdindu ez, deskonfiantza sentitzen hasten zirela, eta gero nortasunen ere, aldaketa batzuk ez, igual autozaintza alde batera utzi, edo ansietatea sentitu, edo desmotivazio sondia, edo larazoak, azkenean, agertzen zitzaiela ere, derrepente, pentsamendu magiko bat ere bai, ez? Hau gertatzen da, ez dakit alienígena batzuk esaten ari dira niri buruan zer esaten ari dira, eta konfusioa oso ondia, eta, indikatzaile horiek agertzen zitzai baldin badira, eta hori denboran mantentzen bat, ez bazaio kaso egiten, bai, ondorio ez ekidezaketu horrelako, brote psikotiko bat, bai. Itzei guzu tratamenduaz, lehen esan duzu, psikosia gizartearen 1% eragiten dion gaitza dela, baina kuadro psikotikoa jende gehiago eduki ditzakela. Bai, kuadro psikotiko atenuatuak eta bai, horrelako brote larri bat gertatzen baldin bada, jakin behar da nondik etorri dan, ez? Adibidez, baldin badakigu droga batengatik, ez? Psikoestimulante asko hartu baldin badituzu, droga batzuk asko estimulatzen dizutenak, eta horrek ekarri baldin badu horrelako brote psikotiko bat, orduan landu beharra dago droga horrekiko menpekotasuna, ez? Agia da, genetikoa bada, eta neurotransmisoren mugimendu funtzionamendu txarra baldin badakazu, orduan gertu daitezke eskizofrenia kuadroak edo kuadro delirante batzuk, eta hor bai, psikofarmakoak hartu behar dira, ez? Normalean antipsikotikoak ematen dira, psikofarmakotzu dira, dopamina eta serotonina egiten dutenak, eta hor laguntzen dute nolabait psikosiaren sintoma zuzenarekin, eta baita ere aldeko ondorioekin, ez? Porque psikosi bat agertzen denean ere, eragin zuzena edukitzen du ere bai, beste gogo aldarteetan, desmotivazioan, anedonian, ez dela, plazera sentitzeko gaitasun gutxi horretan, ez? Ze gertatzen da, zoritxarrez, existitzen den pixka gizartean, ez? Zuke patzen zenuen, ez? Hitchcocken pelikula, film horrek igual kalte egin digu, ez da? Esan nahi dute, psikosia lortzen dugulako, psikosia lotzen dugulako, jarrera oldarkorrekin, violentoekin, ez da? Claro, porque, horre ere sortzen du estigmatizazio bat, eta, jende askori kosta egiten zaio, ez? Laguntza eskatzea, nola, esan dezaken ahotsak entzun ditu dela, edo nola, esan dezaken ez dutela oso ondo ezberritzen errealitatea fikzioa, edo pentsamendu paranikoa diturra, eta horrek, nola baita tratamendua atzeratu egiten du, eta eraginkortasuna gutxitu, eta dudarik gabe ez du bat ere laguntzen, ez? Psikosi bezalako filmak, edo, jendea erakitzen duen, komunikabietan ikusten diren, berri batzuk solarriak, eta igual ez du, psikosia zeukan, edo eskizofrenia zeukan, eta hori izan diteke, baina jakin behar dugu, kuadro psikotiko edo brote psikotiko baten pertsone askok eta askok, tratamendu normal batetik, batzutan kosta egitetatzen, bizitza normal bat eukidezaketela, Eta ez dugula inolaz ere jarrera oldarkorrekin lotu behar, ez da? Ez daukagu zergatik, ez. Bueno, besterik erantzun nahi duzu, Aitor, pixkatik hasi dugu zaren psikosia, zeintzuk izan daitezkeen kausak... Nik, gustatuko leitzareke, norabide honetan, ez, ikotzen genuen amano, ez, gizarteari mezu bat helaraztea, ez, ez dakit, entzulea, pentsazazu hiri batean, ezagun batean zaudela, eta arrepente galdu egiten zea, gaua da, eta kale bat itizot, bakarrik, eta bestealen ikuste dituzun ezagun batzuk zuri so, ez, momentu horretan, pentsatzea pertsona horiek zuri min egingo ditutela, igual oso okitzaia da, ez dakitu oso ondo gertatuko dan, ez? Pentsamendu mehatxagarri horiek dira oso tipikoak psikosian, ez? Baina kasu horretan gu, ez gara psikotikoak, ez nire kasu badago, baina pentsamendu horiek, beldur horiek gu salbatzera dator, nolabait beste min handiago bat ekidetzeko asmoarekin, ez? Eta, nik uste dut oso importantea dela, oso ondo entzutea, psikosia auki dezaken pertsona bat, asko esaten digu ere bai,
gizakiaren burmuinaren funtzionamendua nolakoa den, ez? Gizaki izatearen inguruko informazio asko ematen digu, eta importante iruditzen zait ez zama gehiago botatzea, ez? Horrelako gaixotasun batekin dago pertsona bati, gizartetik ere, ahalik eta normaltasun gehiagorekin bizitzea, eta horrekin lagunduko diegu, eta horrelako programarekin ere bai, badokaten arazetik ateratzen azkarrago. Eta ondoan dagoenak erne egon beharko du, ikusten bali badu bere ondoan dagoen horrek psikosi eduki dezakela, esaten badu behin eta berriz ahotsak entzuten dituela, jendea bere kontrari dela gaizki esakat, horrekin obsesio moduko bali baduka, igual arazo baten aurrean egon gaitezke, ezta? Hori da, eta zuzenean laguntza esko dut, zenbat eta lehenago hartu, horrelako, aktibazioak eta lehenago ekiditu dezakegu edo prebenitu dezakegu brote psikotiko larriago bat, eta ekidituko ere bai neuronen nekrosia, porque brote psikotiko ondietan neurona batzu galtzen dira, eta orduan, zenbat eta lehenago hartu tratamendua, zenbat eta lehenago detektatu, orduan eta tratamenduaren eraginkortasuna hobeagoa izango da, beraz, normaltasunez, laguntza eskatu eta altzaio lagundu, noski. Etxeko lan gisa ez dugu jarriko psikosis ikustea. Aukeratu ezazue Hitchcocken beste pelikularen bat, edo beste pelikula inozagoren bat esango dugu, Hitchcockek zera maxulanak zituen baino gehientxunak, bazokaten ez dakit esan lotura beldurrarekin da suspentsearekin, eta ez dira justu lasaitzeko filmak, ez dira film lasaigarriak, ez dira izaten Hitchcockenak, ez da. Beste filme lasaiago bat eta gozoagoak ikusi dut. Ikusi farre egiteko pelikularen bat, filmeren bat. Aitor Aritzeta, atorna estan kontu gehiago, eskerrik asko. Besarka da, Aitor.